Bartelemi Etxegoian Glama, 33 urteko Donapaleuarra da Baionako Bonatelo Museoaren zuzendari berria. Gune hau etxia da 2011-tik, baina 35 milioi euroko inbertsioa egin eta museoak ateak berritzidekiko ditu azaroan. C'est à la fois le sentiment d'un très grand privilège. New York eta Louvre Museoan lan egin duen Baxenafarrak dio parada biziki ona dela beretzat. Euskal Herrirat itzultzea, poza eta harrotasuna. Euskal Herriari itzuli nahi dio orain herriak berak aurdenboran eman ziona. Après le collège, enfin l'école primaire à la Bastille-Clérance, le collège à Asparin. Bastidan eta Azparnen ikasi eta artean historia ikasi sakondu zuen Bretainian eta Parisen doktoretza egin zuen Columbia Unibertsitatean New Yorken tesia bat ere Louvreko lanen inguruan hantxe 3 urtez egonda. Baionako Bona Museoan kasik 7.000 obra dauzkate eta horien artean goi mailako Andana, Leon Bonat berak Vatikanoan berian kopiatu zuen klasiko hau ezala begira. Erakusketa nagusian 1000 obra erakutsiko dituzte, aldaketak izanen dira maiz obra gehienak erakusteko gisan. Bartelemi Etxegoian ez da bakarrik Bonat Museoaren zuzendari berria, izan liteken gidarik oberenetakoa da, bere zaletasuna eta jakitatea ezagutaraztea gustatzen baizaio, biziki. Et les images, comme les langues que nous parlons, elles ont une grammaire, une syntaxe, un lexique, et ça s'apprend. Margolaritza lengoaia bat denez, ongi ulertzeko gakoak eman nahi ditu beti, emazteak laguntza irudikatzen du. Giristinuen ideia, laguntza baztertua den xahar bati. La personnification de la charité. Moi, ce que je veux, c'est que le musée, au contraire, soit le plus ouvert, le plus généreux, le plus accessible possible. Gainerat bere ustez museoak joan behar du publikoaren gana, eta ez alderantziz, museoa ikastegia da ikasteko gunea. Dans la série des très grands chefs-d'œuvre que compte cette collection, vous avez quand même ici La Vierge à l'Hostie de Jean-Dominique Ingres. Ingren obra hau 19. mende hastapenekoa, begirada goxoak oroz gainetik, 1000 historia. Izan ere, Bonat Museoa Louvre Museoaren biltegi handienetakoa da. Rares sont les musées en France et en Europe qui sont capables de rassembler comme ça, dans un même espace, un si grand nombre de chefs-d'œuvre de la peinture française, espagnole et britannique à la fois. Obra horien artean bainatzen dena, tokiko jokonda, begiratarekin jendea biltzen duena, toki berezian ezarriko dute. Louvre tipi bat dugu, eskualerien, et que ça me paraît très très important. Preseski Louvreko zuzendaria bera Baionan izan dute bisitan duela guti, elkarlan oparoa eginen dutela, elgarrezagutzeak dena erresten du, eta 2028an Francisco Goya margolariari buruzko erakusketak proposatuko dituzte. Une grande exposition en 2028 consacrée à la figure de Francisco de Goya. Izan ere Baionan bilduma oparoa dute, Leon Bona margolari baionarrak bere obrak Louvreri eman zizkion baldintza batekin, Baionan berian erakutsiak izan zitezen. De grandes peintures conservées ici au musée Bona-Helleu, des peintures de Léon Bona. Baionako Bona Museoan lanek aintzina segitzen dute, azaroan dena prest izanen da ateak berritzirekitzeko. Eta 7.000 obren artean erdia marrazkiak dira, munduko bilduma ederrenetakoa omen da. Ce qu'il faut savoir, c'est que le musée Bona-Helleu, parmi ces 7000 œuvres, abrite 3500 dessins et que ces 3500 dessins font du musée Bona-Helleu l'une des 30 plus belles collections de dessins au monde. Eta horiek ez ondatzeko 3 hilabetetik behin aldatuko dituzte, bizirik eta gelditu gabe mugituko den museoa izanen da beraz. Ici, on est dans le hall d'accueil du musée Bona-Helleu, le futur hall d'accueil du musée Bona-Helleu, devant la banque d'accueil où on viendra prendre de l'information. On est surtout devant le patio historique. Toki hau harrera gunea izanen da, lehenagoko patioaren ondoan, bertan erakusketa permanentea izanen da, eta zuzendari berriak ideiak argititu. C'est pas seulement le musée de Bayona, c'est pas seulement le musée d'Iparralde, c'est vraiment le musée des Joailleries.
Bona Elo ez da bakarrik Baionako edo Iparraldeko museoa, Euskal Herri osokoa baizik, orain erronka da publikoak bisitariek bere egitea, elkarlana sustatzea ere hegoaldeko museoekin. Erakustoki berrituak azaruan idekiko ditu berrizateak. 35 milioi euroko inbertsioa, museoa baino gehiago bizitzeko gunea.